Bueno, zuten da ez. Egun lan hori, guri tokatzen zaigu aipatu dituen hizkuntza koridorei buruz hitz egitea. Lehenengo, nahiz eta formalismo gutxa izan, gure burua aurkeztuko dut, gure memoriak, hemen nahian ditudan gero lana eta itxasorena. Honi, Ana Sormaza naiz, arkitektoa, Ueuko arkitektura sailburua ere naiz, Ariel Zabalekin batera. Eta lurraldea hezkuntza graduondokoa egin nuen, lurraldearekin batera, kasualitatean izan genuen. Bestalde Agiri arkitektura eta Barra aldizkariko kontseiluan nago, eta aldizkari honetan zenbaki oso bat joan den urtean dedikatu genion lurraldea hezkuntza gaiari. Eta, bertan fotoatu ginen, izan genituen ekarpenekin, gai honek ari asko zituela, eta gaur ari horietako bati tira egingo diogu, hau da, hankasunen gaiari. Esan duzu edan moduan, irandoan ditut Itxaso Gaitola eta Jordan Tituleta. Itxaso gaur kutsa egogunen izanean dator, kutsa egoguneko teknikaria da, hizkuntza ekologian lan hildoaren arduraduna. Ueuk eta garatu zuten lurralde hizkuntza graduondokoaren batzorde akademikoan ere izan zen, eta bertako irakasle izan genuen. Eta, ikasketa zuzenbide ekonomikoan lizentziatua da, magistraritza graduatua eta ingurumen zuzenbidean espezializatua. Eta Jordana aldiz, nire moduan, arkitektua da, lurralde hizkuntza graduondokoa egin zuen ere hori, gurekin batera. Eta, graduondoko egin aurretik pasaukan lehenengo esperientzia bat lurralde hezkuntzaren gainekoa, Goio Aikarekin batera, Tolosaldeko lurralde hezkuntzako planaren eragin lingistikoaren ebaluazioa egin baitzuen, eta usatzen apur bat L3-aren esperientzia pilotu baten modukoa eta eraukaratzeko izan zuten referentzietako bat. Eta gaur egun, Zornotzako udaletxean teknikarekin egiten dabil. Proposatu zidatenean hizkuntza koridorei buruzko solasaldi edo saio hau gidatzeko lehenengo egin nion nire buruari galdera hizkuntza koridorei buruz zer nekien. Eta, berehala etortzaidan burura graduondoko aukatu genuen egin nuen lana. Batzuk ezagutzen dira zuen igual, zaren bitartez, eta zaren bitartez ezagutzen da zuena badak zute bakiokoan naizela. Bakiokoan nahiz horietan. Eta, graduondokoan egin nuen lanan, bakioko kasua aztertu nuen. Orduan, garai hartan, 2017 bukaeran, bakio oraindik ez egon dugune euskaldunaren moduan. Nire gaineko datuekin datuak kontutan hartuta, hau zen lurgune euskaldunaren edo arnasuneen mapa, eta hori ikusten duzuek kesotxo batekin, non dagoen bakia, nire dagoen. Kontatuko zarete, kostalde Bizkaia eta Gipuzkoako kostalde guztian, bakarrik daudela, edo zeudela, momentu horretan, hiru herri lurgune horretatik kanpo, behintzat Bilbo aldeko kostalde horretatik eta Gipuzkoaraino. Donostia zan, zaila da, Donostia erasmunea denik, daukan estadioaren gatik, beste bat Pasaia, tradizio migratzailea eta erreza da ulertzen zergatik zaila zen erasmunea, baina beste bat zen Bakio. Eta, niri herri txikia izan da, min berezia sortzen zidan zergatik ez horren Bakio ere bai lurgune horretako parte. Atzera egin nahi lehenengo. Orduan, korridorei buruz armatzen zintzenean, kontatu nintzen, etortzea itzitzaidan irudi hau, ez da duena graduondoko bukaerarako, ikusten duzuenela, korridore argi bat zegoen, eta ez kasu honetan euskararen korridore bat, baizik eta kontrakoa,
Bilbo aldean eta Bakioranekoa, ez? Bilbo Mungia bitartez eta kostaldera ez, kostalderaino zigoan korridore hori, ez? Orduan, konturatu nintzen momentu honetan, hizkuntza korridore buruz ari garenean, kontutan izan ditugula bi norabideko korridore birek, ez? Lurgune euskaldunak bai, lurgune euskaldunak ez direnak ere bai. Bueno, nire bukarako lan hori bukatzen duen nire buruari galdetzen ia posible dute zen etorkizunean Bakio hori imaginatzea lurgune euskaldunaren barruan eta Imanolek esan duen moduaren etorkizuna imaginatu behar dugu eta imaginatu nuen momentu batean zergatik ez Bakio 2040an lurgune euskaldunean topatzea ez bere buru. Asuntoa da, errealitateak batzuetan sorpresak edo ematen zitugula eta hasiera batean oso zaileko zeman honen ere 2008ko datuak egunatu zirenean topatu gure burua lurgune euskaldunaren barruan. Orduan, zegoen erretu zintizudan korridore hau, Bilbotik Mungia bitartea eta Bakiorainoko korridore hau, berez lurgune euskaldun hau badatu ginen zuela, eta gainontzeko Euskal Herriko lurgune euskaldunetik, hiru herri deskonektatu da, edo deskonektatu uste zituenak, eta, horri gueltan ginen, eta beste nolabideko korridore hori jarraitasuna eman alizan diogu azken urteetan, eta ez da gauza txikia, gauza makala. Ariketa txiki honek balio izan dit gaiari urreatzeko, eta bestalde batetik ondorio txiki batzuk ere ateratzeko. Lehenengoa da, eta gazta bat hartu duguna zarritan, eta oso argi dagoena da, lurraldeak udatzen dugunean hizkuntza lekuratzen duguna. Lehen ikusi duzudan korridore hau, Bilbotik eta Mungia eta Bakiorainoko korridore hau, hizkuntza ez euskaldunaren korridore hau, honek badauka berizla da, 2009ko mundialdeko lurralde estrategiko planaren aurrerakina aurkeztu zenean, aurkeztu zen, zehatzenaz Bakio, Bilbo aldetik eta kostalderainoko korridore bat dugu. Hau da, Bakio dago Mungialdeko area funtzionalean. Mungialdeko hori guztiak daude Mungiaren inguruan egituetuta, eta hau da Bilbotik eta Mungiaraino iristen den variantea, autobidea, orduan egin gabe zegoena, baina eginda dago, eta Mungiatik argi eta garbi marrazten zen korridore bat Bakioraino. Orduan, zegoen lotura zuzena Bilbotik eta Bakioraino. Honek, ezkenean esan zuen bere isla da, hori izan zela etenaldi bat, lurgune euskaldunaren etenaldi bat, eta gine Bakio lehenik bazegoen lurgune euskaldunaren barruan, hau gertatu daukertik ez. Orduan, pentsan dituzuaren moduan, azkenengo datuek faktorazio daude egitatean, baina lurgune euskaldunaren barruan jokatzen gaitute, eta, moduren batean, Bakio badaki orain detetzen hizkuntza korridore horren zaretzearen barruan, eta badauka bere papela, eta guretzako oso garrantzitsua da, eta etxekin moduan maila geratzeko oso interesante ikusten duen. Gertu bezaren behar bada izango dela eguneko solasaldi espazialena edo, behar bada igual lurralde fisikoari lotuen dagoen maila, hiru gara eta hirutako bi arkitektoak. Eta, esan dut zuetako bat, Sagraren egiturak eta, lehen da bizi, lurdanak egingo du bere ekarpena, gauzapen orokor bat, baina gero ekarriko digu kasu praktiko bat, eta hori oinarri hartuta, gero esango du bere tartea itxaso, eta itxasokia ekologiaren begiradatik emango dugu
ikuspegi zabalago bat edo igual marko teorikoago bat. Eta, bukatzeko, zutu dugu solasaldi txikitxo bat, Irunen artean, borrokat diren gai batzuei iragitzeko eta zuei ere aukera emateko nahi baldin baduzue parte hartzeko. Eta besterik gabe, biologikoako ditza. Egunon denoi. Egunon guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrak bereziki Julen Landoi lagundu digulako egin ditu gure ekarpenak eta gure aurkezpenean agertzen du. Anartzik izan bezala, niri egokitu zait arkitekturaren begiradatik hizkuntza korridoreetaz hitz egitea. Horretarako, marko erokor batean kokatuko dugu burua, gehienok ezagutzen duzue dagoeneko legedia, lurralde eta hirigintza, behar badago pertsona berria eta ezagutzen ez duena. Guztiok dakizuen moduan, Euskal Herria hiru zatitan dago banatua administratiboki. Eta zatiketa hori ikusten da baita ere modu lege eta tresnetan. Hiru horretan ez dago dokumentua, baina nahikoa adierazgarria da. Jaiotarea gaitik eta ibilbide profesionala gaitik, hobeto ezagutzen dut erkidegoa, eta horregaitik adibide gehienak eta inkomen gehienak erkidegoa lotuta dago dira. Hiru errealitate hori ez gain, bi talde handietan banatzen da plangintza. Alde batetik lurralde antolaketa daukagu eta beste alde batetik hirigintza plangintza. Hirigintza plangintza mugatzen da azken baten udalerriaren eskalara. Udalerriaren eskalara eta udalerri barruko zereginetara. Lurralde antolaketa hitz egiten ari garenean udalaz gaindiko eskala bati buruz. Eta lurralde antolaketa horretan aurkitzen ditugu hiru tresna nagusi. Tresnak izen ezberdina dute lurraldeen arabera, baina orokorrean antzekoak dira eta zeregin berdinak dituzte. Adibidez, lurralde gidalerroak, lurralde antolamenturako gidalerroak ez dutena da estrategia bat eraiki, estrategia bat diseinatu, beti gero lurralde sektorialetan ikusiko ditugun gai guztiak kontutan hartuta eta errespetatuz. Eta orduan osotasunean hartzen dute adibidez erkidegoa. Lurralde plan partzialek definitzen dute eremu txikiago bat, askotan eskualdearen parekoa den eremu bat ez da beti errespetatzen, eta hor beste estrategia bat diseinatzen dute. Eskualdearen antzeko eremu hori da eremu funtzionala, eta eremu funtzionala dator definituta gidalerroetan. Eta gero, beste maila baten ditugu lurralde plan sektorialak. Horiek dira, irudi honetan hobeto ikusten duzue barraketa hori, horiek gai zehatz konkretu bat definitzen dute, baina Euskal Autonomia Erkidego mailan. Orduan, hiru horiek beteta, garatzen dira gero, lurralde hirigintza plangintzan, APOak, hiri antolamenturako plan orokorrak, arau subsidiarioak eta ezagunago ditu zaizkizunak. Eta hortik abiatuta plan partzialak eta plan bereziak. Udalerri bateko eremu konkretu bat. Irudian ikusten duzuen banaketa da lurralde plan partzialai lotutako eremuen banaketa. Eta ikusten duzuen moduan erkidegoan badauka eskualdearen eskala hori, ez beti baina gehienetan, baina eskala hori galtzen da Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian. Hori eremuak oso handiak dira eta beraz kontutan hartu behar dira, esku hartzeak eta egiten dira modu orokor dago batean. Iker Zulaberriak askatu dizue ditu arabera gidalerroetan zer jaso den, ze eboluzio izan duen, eta nik ekarri nahi duena zelan helburuetan jasotzen da bai irizpide orokorretan eta
nazigarren puntuan, euskara jasotzea zeharkako gai bezala, eta gero helburuetan, gauza aurrerakoiak ditugu, orain arte ikusi dugunerako. Baina, egia da gero arauetan ez dira helburu horiek betetzen eta araua bera, 33. artikulu hori eratzen dela, apur bat, pisua galduta. Gero izan duen evoluzioa gainera, atzerako handiagoak eman ditu, garapenari begira, ikerketa saldu duten moduan. Ohituak gaude, horako plangintzetan kontu materialak eta ikusten, eta orain kostatzen zaigu gauza gaien materialak eta zertatzea, baina zentzu horretan, adibidez, generoaren eraginaren txostena badago sartuta egidagarroetan. Eta, aurreko zundiak ematen ari dira. Beste adibide bat ekartzearen, ikusteko euskerak ze leku duen, edo biztu duen plangintzan, lurralde plangintzan. Ikusi dut, hori, Bilbo metropoliarreko lurralde plan partzialak. Momentuz aurrerakina baino ez da, baina, gira lerroak baino aurrerakina dago. Estrategia bat islatzen da berriro ere, estrategia horren atzean hainbatu da berri daude, batzuk euskaldunak, beste batzuk gutxiago, eta hori kontutan hartzen da, eta helburuen artean, adibidez, erreta bezala euskara hartzea, baina gero jarduera egindu bezala, proposatzen da, hizkuntza beraz hartzea garapen jasangarriaren barruan. Apur bat lehen azaldu duzuenaren harira. Honez gain, kontutan hartzen ditu adibidez, Severio, dala oso herri euskalduna, aipatzen dugu zelan Lezama, Lemoiz, Arrabetxu, nahiko euskaldunak diren da arrazgune bihurtzeko aukera izan dezaketen, eta beraz, apur bat hausua gehiago ematen ditu. Ikusiko dugu, aurrekaria da, ikusiko dugu gerora ze evoluzio duen tresna honek. Adibide horiek ikusita, burura tortean galera da, ia ez dagoen harremanduta arnazgunea eta kokalekua geografikoki zeleko hartzen duen. Planoa ikusita, mapa ikusita arnazgunera, edo herri euskaldunen, ez da goza berdina, baina plan hori ikusita, herri euskaldunen plana ikusita, eta parekatuta, ingurumen arloan ematen diren korridore ekologikoekin eta ikustea besterik ez dago zer lotura duten eta zelan behizlatu egiteken guztia plano baten eta garapen baten, ezta? Aurreko urteetan egin diren jardunaldietatik eta ematen du, gakoa fluxuetan dagoela, fluxuak ondo kudeatzean dagoela gakoa. Horrez gain, graduendokan eta guk irudikatu dugu hizkuntza sustatzeko hiri hipotetiko horrek zer nolako ezaugarriak edo betebeharrak lituzko. Etxebizitza hazkunde endogenoa bultzatzea, hirigintza trinkoa sustatzea, eskualdea zaindiko mugikortasuna gutxitzea, eskualdeko ekonomia indartzea, tokiko harreman-sarea bultzatzea eta hiria garatzeko moduari lotuta bat adibide ikusi ditugu, bai aurreko jardunaldietan, bai gradualdukoan. Baina guztiak izan dira, egin beharrez dena plazaratzeko, ezta? Gehienetan izan dira adibideak baldututa, herri txiki euskaldunetan egin diren neurrizkanpoko askudei lotuta, etxebizitza tipologia desegoki lotuta eta horrelakoa. Nik aurrek hartzen dudan adibidea, herri handi baten oinarritzen adibidea, herri euskaldun handi bat, 18.000 biztan ingurukoa, eta etxebizitza tipologia adibidez guztiz trinkoa da, oso herri konpaktua da. Arazoak beste batzuk dira eta orain ikusiko ditugu. Lurralde eta hizkuntza graduondokoaren baitan egindako ikasturtean baierako lana da Bermeoko kultur laborategia. Bi
bi datu karritu ninduten eta hortik abiatu nintzen eta animatu nintzen lan egiten. Alde batetik ezagututa 2016 urtean argitaratutako kale erabilera datuen azterketa, hortik abiatuta konturatu nintzen ehuneko 70-tik gorako ezagutza indizea zuen herri batean, erabilera ehuneko 23koa baino ez da. Baina ere deigarriagoa da euren artean hitz egiten dutenean erabilera, dela ehuneko 16,8koa, oso basua. Orduan, bi positeziekin eman nion lanari hauskidea. Gainera, erabilera orokorra zen, espero zitekena, baina ezente basuagoa. Hori adibidez ez da gertatzen Gernikan, ez da igarren ere. Bi hipoteziekin eman nion esan duzuela bezala lanari hauskidea, alde batetik gehiagizko mugikortasuna, bai udalerri badarroa, bai udalerritik kanpo, gero ikusiko dugu zerraitik, eta gero beste pertzepzio bat nuen, euskerak eta kulturak ez dutela balioia Bermeon, ez dela sentitzen beharrezko, eta ez da beharrezko Bermeon euskera jakitea, erabilera dutatia behartuta, ez da behar. Graduen ondokoan jasotako formakuntza praktikan jartzeko eta interesgarri zitzaidalako, bost bloketan banatu nuen ikerketa. Bost bloketan azterketa egiteko, proposamen egin horreko azterketa egiteko. Biztanleriaren ezaugarriak eta bilakaera, sozioekonomia, hori oso askletik, aditu abez naizena, lurralde antolaketa eta hirigintza, aisialdi eskaintza, aurrena eta gaztena, eta soziolinguistika. Gehien luzatu barik eta lehenengo bloketik hasita, azpimarragarriena behar da Bermeoko biztanleriaren ezaugarrietan azken urteetan emandako eboluzioa egon diren aldaketa. Biztanleria ez da kuantitatiboki larregi aldatu, zifrari utzi dio, eta labor, bai emaitza ez dela, bai ikusten da evoluzio bat immigrazioaren kasuan. Ehuneko 8,89ko igoera egon da, 15 urtetan, soilik. Gaindegiako txosten monografiko batean ere ikusten dugu nola eskualdea lurgune euskaldun denean lehen biztanleria atzerritarraren presentzia handieneko eskualdea. Bera, Gernika Bermeo eskualdea. Espainiar estatutik eta erkidegotik jaiotakoen presentzia gero eta txikiagoa da, eskualdean jaiotakoena baita, gero eta txikiagoa da, baina datu kurioso bat dago horren atzean, eta da Bilbo aldetik etorritako jentearen presentzia berdin mantentzen dela. Horrek ematen dugu pista bat fluxu horren indartzearen inguruan. Estimazio bat ere egin nuen, arnazuneak eta zelekatu eta jentearen jaioterria eta gurutzatuta, eta konturatu nintzen nola Bermeon biziren biztanleriaren erena ez da herri euskaldun batean jaio. Datu nahiko adierazgarria da hori. Azterketa sozioekonomikoaren emaitza da arrantzaren eta eskualdeko industriaren gainbehera, zerbitzuen sektorearen indartzea eta Bilbo handiarekiko sortzen den menpekotasuna. Behar bada hori azkenengo estudiari da eigarriena. Menpekotasun hori nahiko berria da. Lehen eskualdeak ere basuen lan nahikoa bai itsasotik industria nahiko potentea Gernikan, eta egia da azken hamarkadetan hori guztia galdu dela eta lehen osagarri zen lan hori eskualdetik kanpora kokatzen zena
gaur egun beharrezkoa dela, eta jentea nahi eta nahi ez bakanpora joan behar dela lan egitera. Kotxe, goizeko dela oporduetan igarten da hori, kotxeak, goizeko zazpitarrietan adibidez autopiak eta egoten dira. Bai, bermeatik irtetzeko, bai, gerrikatik irtetzeko. Horrek erakusten digu eskualdea argazten, ezta? Nola eskualdea baronaz begira bari bakanporaz begira dagoen. Eta, gero kokapena denok ezagutzen zuten bermeo dagoela, Bakioko irudiaren jarrituta, dagoela Lurgune Euskaldunaren ipar mendebaldean, dago mutur batean, babes hori bat dauka, adibidez, Azpeitik izin dizake babes, eta dagoelako bat baztertuta. Eta behar da ezaugarri deigarrena da ekipamentu kokapena. Ilonok ezagutuko duzu Bermeo, dauka aldezar bat, zentroa kokatuta, portua, uholde arrisku oso handia, eta orografia oso konplexua. Hori dela eta ekipamentu gehienak eraman dira edo kokatu dira goiko kota altuenetan. Hor daukaz irudia, eta horrek bere ondori bat ditu adibidez ekipamentuen kokapenak bultzatuta, mugikortasunetaz handia sortu da ikastetxeetan, behar izana sortu da, eta autobus zerbitzua erabiltzen du jende asko. Eta horretarako, adibidez ikasleen artean, eguneko 25 erabiltzen du autobus zerbitzua eskolatara joateko. Baina ikastolaren kasuan, suposatzen da ikastola bera dela arnazgune bat udaberriaren barruan, ikastolaren kasuan eguneko 75 erabiltzen du autobus. Eskaintzen den autobus zerbitzuak bere aldetik bere ezaugarriak ditu, da ibilbide bi eta autobus geralekuz jositako herria, erakusten dugu azkenean. Horrek ekartzen du, aurrak ikastolera ematen ditugunean, edo ikastetxea joaten direnean, goizeko ordutan, jentea ikusten dela geralekuetan, eta ordutegia ezberdina da adintartearen arabera. Jenteak denbora desente ematen du geralekuetan, bueltan beste horren beste. Horrez gain, banaketa sortzen da ikasleen artean, ez daukate gelako edo ikastetxeko jantzeko lagunekin jolazteko aukera bat izan da bere geralekuan, lauka hor lagunekin, eta ez dira aukeratzea dituztenak ez, baina horrela egituratzen da. Eta, orduan, herri guztietan gero eta gehiago jotzen dira eskolazkanpoko ekintzetara, baina kaskunetan ia behartuta da. Azkenean eguan ez daukagolakon aukera handirik, ez da hortik kanbora. Aldia, aizkialdi eskaintza adibidez oso aberantza da, eta udalak egitako azterketa bat oinarri hartuta, ondorioz da daiteke, nola euskararen presentzia handiena kultur ekintzetan ematen den. Kontua zein da, kultur ekintza horiek prestigioa galtzen ari direla eta handitzen ari dela, arrakasta handia dutela bai kirolak, delako osasuna, eta bai atzerriko hizkuntza ingelesak delako etorkizuna. Gero, kultura eskaintza beraldetik, sarri, eta pertsonala da, baina sarri, suertatzen zaigu oso formalegia, ez da? Adibidez, 5 urteko ume batek euskal dantzetan izena ematen duenean, bastean, 3 ordu eskaini behar dizkio euskal dantzak euskal dantzak horrek kentzen dizu aukera askotan, beste gainentzeko gauza batzuk egiteko, eta zentzu horretan hausnarrak eta nola bilakatu bizizan dugun moduan formato informalago batean, aizkialdia, kultura eta gaur egun izena ematen du gurasoak, eta erabakitzen du 5 urteko umea zer izango den etorkizunan dantzari, musikari, edo beste. Azterketa sozioekonomikoari begira, ez dago ezer berri aurretik manditu datuak erabilen ari dagozkioak eta, baina hori adierazi dagoela joera bera
gorenazkoa dela, gainera oso modu digarrian, eta datu positiboa dagoela. Dela, nola aurrek gurasoekin elkartuta, erabilera handiagoa den. Eta hortik abiatuta, lan horretan egin duen proposamena izan zen, 3-8 urte bitarteko eta euren gurasoengan eragitea, iruditzen zitzaidalako lehentasun handieneko taldea dela, etorkizuna eta aldaketa hortik hasita eman daitekeela. Bi lerro nagusi proposatzen dituen, heziketa soziolinguistikoa eta arnasgune soziofuntzional bat sortzea. Heziketa soziolinguistikoa behar ez dugu gaur azalduko, baina arnasgune soziofuntzional bat sortzea iruditzen zitzaidala interesgarria, zalantzan dagoelako bermeo gaur egun arnasgunea den edo ez. Orduan Bilbok egiten baldin badu arnasgune funtzional bat zergaitik joera horren negatibo dagoen herri batik ez, ezta? Hor zentzu horretan, proposatzen duen arnasgune funtzional hori, horren ezaugarriak lirateke, aurrak eta helduak nazturik egongo diren espazio bat, non hiztun talde handia kontzentratzea helburu izango genuen, eta modu ludiko batean eta informalago batean, kulturekitzek eskainiko ziren, kultur elkarte ezberdinen parte hartzea zerikatuta, uren erakusgarioa izan daiteketa, eta modu batera gainontzeko kulturak zertatzeko tailerrak eta eskainiz, biztanle berriak eta atzerriko hizkuntza bezala dituzten pertsonak eta euskarara ekartzeko. Kontua zen, non kokatu ekipamentu hori zailera hori da, herri batia garatuta dagoenean, plangintza osoa garatuta dagoenean eta espazioik aurkitzea oso zaila da. Orduan, kokapenari garrantzia handia ematen nionez, eta baita ganak dakigun moduan gaur egun ja denborarik ez dukagunez zertarako. Horreri gaineratzen badiogu autobus geraleku baten, egunean ordu erdi goizez, ordu erdi arratzaldez ordu bete ematen dugula eta iruditzen zaitu oso estrategikoa izan behar dela ekipamentu horren kokadelekoa. Txarte kokatuta badago, ez da inor joango. Eta orduan, kokatzen baldin badugu gune zentru batean, baina jendeak eroso duen leku bat, zergaitik ez. Horretarako, jendea erakartzeko, gune txiki horiek erakartzeko eta gurasoak erakartzeko sistema ilotuta iruditzen zitzaidan gakoa apurtzea autobus zerbitzuak eskaintzen duen ibilbide hori, sakabarak eta eragiten duena. Eta proposatu ibilbide laborago bat, geraleku bakar bati zentratasun handia eman da, eta horrela funtzionatuko luke, lanzadera batelez, ekarri eskolatik ikastetzetik eta herrira ikastetzeko jolaslekua bera. Gune horretan proposatzen nuen kokatzea ekipamentu kulturala, kultur laborategia. Horrela, erabilera bizka izango luke, leku bakar baten batuko genituzko pertsona guztiak, eta horretarako hitz egiteko eta erlazionatzeko aukera handiagoak emango lituzke. Zeintzuk izango lirateke horretarako aurreikuspenak? Gero hainbatea beste hainbat kokatu ere pentsatu ziren. Horretarako aurreikuspenak azkenean dira lurzoru erreserbak eta kokapen estrategiakoa duten eraikinak eskuratzea, egokitzea eta hori guztia jakinda, plangintzak eskuntza korridoreak aurreikusi eta sustatu daitezke, nik uste dut aukera bakarrik ez zeregin gabe hizkuntza, bilgintza plangintza zeregin gabe hori dela, azken baten erreserba horiek egitea, fluxu hori sustatzea eta erabakitzea azkenen irudikatu nahi duen etorkizuna. Orduan, ez da bakarrik gaitasuna, ardura kontu bat ere badago. Hizkuntza korridorea eraikitzen hasteko lehenengo pausoa hori litzateke paperean marraztea, paperean irudikatzea eta hortik aurrera etorriko dira gero kudeaketak eta gainontzeko guztiak. Kultur laborategiarena argi praktika ekologiko bat da, beste arlo batzuetan oso ohikoak dira horrelako
praktikak, hizkuntza ekologia adibidez horretik berri egiten zaigu, eta are berri egiten zaigu lurralde antolaketa eta hirigintza planifikatu tarteko aztertzea. Itzazok kontatuko izkute praktika ekologiko batzuk. Eskerrak antolatzaileei, garapen eredua eta hizkuntza lotzen ari gera, arnasgunen garrantzia eta arriskuaz kontziente gera eta konplexutasunetik aztertzen ari gera gaia. Epe denbora rekord batean, beraz, baikortasun mezu batetik larritasunaren kudeaketaren beharra. Ekintzan ari gera, lege proposamena, garapenak eta beraz, positiboki hasi nahiko nuke erronka txikia ez delako. Saiatuko naiz, begirada orokor batetik abiatuko naiz, eta ingurumen babes teknika bat, korredore biologikoak hizkuntzetara ekarri daitezkeen edo ikusiko dugu. Lehenengo ikusiko dugu garapen eredua eta hizkuntza garapena lotura bizterran, gauza beraren txampun beraren bi aldeak direla, arnasgunen balio estrategikoa aipatu da hemen, baina agian berriro ere hortaz badakigu zergaiti diren estrategikoak edo estrategikoak diren hizkuntzen bizi berritzean gurean euskararen garapenean. Ikusiko dugu ere Ikerrek aipatu den lanean begirada ekologiko eta ekologikotik zein diren erronkak, iruditzen zaizkidan aipagarriak diren erronka batzuk eta hizkuntza korridoretara zuzenean. Hemen askarrezkakungo naiz, garapen ereduan sistema eredua berari gera planteatzen, dimensio askotik eta espiralaren eremua da bai ingurumena, gizartea, hizkuntza justizia, ekonomiaren garapena kontuan hartzen dituna. Alda ezagun sistema eta ez klima, esaten da ekologia, alda ezagun sistema eta ez hizkuntza, eutsi diezaiogun euskeraz bizitzeari. Hor ikusten dira pixka mundu mailako irudia, krisi linguistiko batean murgilduta gaude ere, beste hainbat krisien artean. Eta datuak hor batzuk, gurera etorrita, euskera da Euskal Herriko hizkuntza endemikoa, hemen bakarrik hitz egiten da hizkuntza bat, eta euskera gutxiagotua da bere lurraldean. Ez bada arnasguneetan. Arnasguneetan dago indartsu euskera, baina gainontzeko euskeraren lurraldean gutxiagotua da. Eta munduan hizkuntza gero eta gutxiago, kultura gutxiago dauden eta homogeneizazio joera bat dagoenean, etortzen gera gero konkretuki paradoxa bat da, eta arnasguneetan ikusten dugu hizkuntza gehiago hitz egiten direla, hizkuntzen arteko harremanak, ehundik gora hizkuntza hitz egiten dira gurean, eta hau nola kudeatzen da modu ekologikoan. Hor ere, ikusten da garapen jasangarrirako aipatzen diren helburuetan, 17 helburu horietan, ez da kontuan hartzen hizkuntza eta kultur garapena eta proposatzen da, UNESCO etxeatik proposatu da 17. bat, 18. bat izan da dira hizkuntza eta kultura aniztasunaren sustapena helburu bezala eta baita esango nuke bitarteko bezala, beste helburuak lortzeko ere hizkuntzatik gerturatzea erronkaetara, tokiko hizkuntzetatik, berezko lurraldeko hizkuntzetatik gerturatzea aukala arrakastarako bide batez. Aipatzea, ekologia hizkuntzetara ekartzea, ez dela asmakeria bat, beste begirada askotan, gizarte zientzia askotara ere ekarri izan dela, eta zentzu honetan ez degula ere gauza berri bat asmatu eta zientzia interdisziplinar bat alaberez ekologia etxearen zaintza dela eta hizkuntzetara ere ekarri daitekela eta saiak egiten ari dira. Hizkuntza ekologia
bakarrik, hizkuntzaren desagerpena ez da prozesu natural bat, ez da darwinismoa ezin dela erori, hizkuntzak botere harremanen ondorioz eta faktore jakin batzuengatik lortzen diren eta ezaguna diren faktore batzuengatik desagertzen dira eta lurraldean nola kudeatzen dugun ere gakoetako bat da. Tokikoaren balio unibertsala aipatzen da. Ekologian, bertako tokiko produktuak, ekonomia, garapena ez egiten denean, euskara da tokikoa, garaikoa eta ekologikoa. Zentzu hortan guztiz aplikagarriak dira hizkuntzetara ere leloirik, ez? Eta zientzian oinarrituta, lurraldeak hizkuntzaren arteko loturan ikerketa lan serioak egin dira, ez? Erabileran, impactuetan, eleak egin dira, beraz zientziaren beharra eta bideak, eta batez ere ekologia zientzia ekintzailea da. Esan nahi duena da, neurriak hartuak direla orekak bilatzeko. Sistema dinamikoetan, sistema konplexuetan, orekaren bilaketa konstantea da. Hizkuntzen arteko desorekak orekatzeko neurri babesgarriak, neurri gehigarriak hartzea eta ekologikoa. Pixka bat agian ulertzeko nondik heltzen zaion gaiari, importantea da, korridoreen gaia aztertuko dugu, begirada ekologikoa ikusiko dugu, begirada ekosistemikoa dela, zer esan nahi duenik. Ez da bakarrik aztertzen hizkuntzen arteko harremana zein da, baizik eta hizkuntzak bere testuinguruarekin duen harremana. Badakigu euskal giroetan euskara gehiago egiten dela, eta arnasgunetan ezagutza maila batetik gora korrelazio handia dagoela erabilerarekin. Orduan, batzutan, fokoa ekologian da, espezie bat babestu nahi desunean, espezie horren aldeko neurriak hartzerakoan, neurri garrantzitsua da espazio egokia ematea espezie horri, ez? Bere testuingurua zaintzea. Kasu honetan, gauza bera litzateke, ez da, maila desberdinetan hiztun komunitatea eta testuingurua ikusi eta nola eragin, ez? Lurranaren adibidea interesgarria da, ikusten du, adibidez, eskolaren kokapten fisikoa goran eta bazterrean ze eragina daukan erabileran. Orduan, fizikoki non dagoen aztertzea eta baita gero hezkuntza komunitatea nola dagoen garraio autobus zerbitzu bidez, ez dago jolasgune bat aisialdi gura, eskola, guraso eta aisialdi eremuen arteko azterketa begirada orokor bat beharrezkoa da ulertzeko zer ari da gertatzen neurriak proposatzeko. Beraz, eskuartzeak arnasgune eta testuinguruak euskalkuntzen, euskaraz bizitzeko aukerak sortzen, inertziak provokatzen. Kokatu gara, bazen ikustea, hemen gaudenak argi eukiko dugu, edo agian ez hainbeste, estrategikoak dira arnasguneak, euskaraz bizi diren lurguneak, euskararen bizirautean ez bizi berritzean bai, garapenean, hori askotan entzun dugun gaia da, ez lehentasuna da, hiriak euskalduntzea, Bilbo euskaldundu behar dugu, erronkak handia dira, eta noski baietz, nik ez nuke planteatuko dikotomia horretan, dikotomia faltsua da. Beharrezkoak dira ekologiaren begiradatik gune euskaldunak. Euskarak funtzio esklusiboak dituen guneak, euskara natural bizi diren guneak. Ekologian argi da, neurri batean kontuan hartzen dira, hirietan, adibidez, ze isurketa mailak dauden, ze ektidade egin daitezken ez, ze kutsadura mailak, artifizializazioa indizia, lurra nolaridan, zemento bihurtzen ez. Neurri guzti horiek ingurumen zuzenbideak aztertzen, neurtzen eta neurriak proposatzen ditu, mugak jartzen dizkio garapen ereduari, eta baita ere naturguneak eta bioaniztasuna. Beraz, bazen ikustea klimaldaketarekin, klimaldaketan basoek, naturguneek zekarten egiten duten zehori xurgatuz eta hiriak emititzen duten. Bata bestea behar du. Arnasgunerik gabe ez da hiri
euskaldunek izango eta alderantziz ere. Nik uste hori garrantzitsua dela azpimarratzea eta argi ulertzea, eta zergaitik, estrategikoak direla esaten badugu zergaitik, aipatu dugu biologiaren begiradatik, baina ikusi dezakegu baita ere, zer gertatzen den arnasguneetan, hor zerrendatuak dituzue batzuk, baina segurazki ez dira arrazoi bakarrak, baina nik uste diskurtso hori eduki behar dugula prestatuta. Zergaitik dira, hor aipatzen dira batzuk, imaginarioaz egiten zuen Imanole gaindegiatik, eduki behar dugu idealaren eredua, bizi daiteke euskeraz, euskera dukitzazke funtzio esklusiboak eta natural, korpusari begira, hizkuntza arnasguneetan bizia da, erronketako bat gaur egun da, hizkuntzen arteko hiztunok ere agian erosoagoa edo behemen geratzen dugula ditugula erderak euskera baina, arnasgunetako hizkuntza bizia, hizkuntzak ere sistema biziak dira, lurraldea bizia den bezala hizkuntzak ere garatu behar dute, interferentzia gutxiago daude, aldaerak ere indartsu daude, beraz hizkuntzari begira. Eskualdea eta testuinguru berriak ere sortzeko balio dute. Arnasguneak estrategikak dira, arnasguneak ondo bizi delako, euskaraz eroso bizi delako, baina ze ekarpen egiten duten hortik kanpora, zer ekartzen dute arnasguneak gainerako lurraldera, Eta anitzak dira, hori ere da oso garrantzitsua, oso desberdina da, Bermeoren kasua, Bakioren kasua, Azpeitiko kasuak, eta tratamentua ere, irizpide orokor komun batzuk egongo dira, baina gero kasuan kasua aztertu da zer dariran gertatzen, eta aniztasun horrek ere aberazten du, euskaldun bizitzeko modu bakar bat, arnasgune izateko era bakarra. Eta gero oso auskorrak dira, Amazonia oso auskorra den bezala, oso auskorrak, Bermeoko datuetan ikusten da belaunaldi batean euskera kulturak edo erabilerak berakada jauzia oso nabarmena eman duela, baita ere jakin behar dugu arnasguneetan, adibidez gaur, arratsaldeko 8:00 hemen Azpeitian zer arian gertatzen etxeetan, zein da hizkuntza, ze telebista ikusten ari dira, ze hizkuntzetan jasotzen dituzten albesteak, ze hizkuntzetan nabegatzen duten. Ez dira bakarrik fluxu fisikoak, zer gertatzen baizik eta zerrekin konektatuak nola bizi gara. Orduan, oskortasunak eskatzen du babesa hartzea, neurriak hartzera eta prestatzea. Eta gero tipologia berezitu badago, arnasguneetan gehiengoa 10 hizkuntza dute euskera maila altua dute, eta ikusi behar da arnasguneetan agian, arnasgune batzuetan berria dela, egoera berrietan aurkitzen direla, eta agian ez direla ohituak euskera ez dakiekinekin edo jakin, baina erabiltzen ez dutenekin asertibo izaten erantzuten, agian bai, baina hori ere ikusi behar da, edo arnasgunetatik kanpo doazenak eta ekarpena egiteko gainerako lurraldeetan euskerari uzten diote, zeren denak era euskaldun eleanitzak. Beraz, hori ere lantzeko gai bat da, ez da beti automatikoa, nik badakit, egiten dugu guztiok, leku batzuetan euskeraz egingo dugu, besteetan gutxiago, hori bada zerbait, badugu arnasguneak ekarri eta arnasgunetara fluxuak bultatu, ikusi behar dugu ere zein hizkuntzetan egiten den. Datuak hor badaude, arnasgunen bilakaera erabileran, Euskarrak dituen azterketetan, eremu soziolinguistikoen araberakoa egiten da, eta ikusten da, eremu euskaldunenetan, goiko gimarretan, berazko joera bat ematen ari dela erabileran. Eta joera orokorratik baina, eta gero kasua bernagoa deigarrienetako bat ez. Esatea beraz, nena aipatu da eta oso azkar lurraldean, arnasgunetan hartzen diren erabaki bakoitzean lurraldea kudeatzen ari geran bakoitzan hizkuntza kudeatzen ari gerala ez.
adibidea jarriko dugu adibidez turismo ereduan, Lekeition egin dute eragin linguistiko ere balaketa turismo planaren balaketa. Nahi ditugunean etortzea turistak gure lurraldera zer dakite gure buruz, zer erakutsi nahi dugu, zein hizkuntzetan, nola aurkezten dugu gure lurra, nola azaltzen dugu garatzen ari giran herri bat gerala. Beraz, hor aipatzen diren hitz horien atzean ere lotura beti dago hizkuntza eta kultura aldatzen. Ez badu, ari gera hitz egiten zeharkakotasuna, zeharkakotasunak eduki behar du zentralitatea, bestela gero ez da gauzatzen. Zeharkakotasuna baldin badago adibidez gidalerroetan, baina gero garapen eskatzen denean hori zehaztasunetara jistea ez badago edulekurik edo eremu horretan ez da sartu behar, gelditzen gera zentralitatea galtzen da. Zeharkakotasuna zentralera egin. Arnasunen lan egin dugu garapen jasangarrian lan honetan, erronka batzuk aipatzen dira, hor jaso dira 7 horien artean dago Arnasunen saretze korridorea ditzea, eta hor bai aipatuko nituzke labur, hainbat ideia nire ustez garrantzitsua direna erronka ditugunak, batez estatusa edo berariazko babes juridikoa. Aipatu da hemen, erkidegoan, euskararen legearen garapenean ere, Arnasgune kategorizazio legal hartuko duke. Naturguneetan, naturgune bat izendatzen ezunean, naturgune bat, parke natural bat, biotopo bat, biosfera bat, badauka horren atzean izendapenarekin ondorio juridiko bat. Ze kategoriatan, ze erabilera, ze gauzak egin daitezken eta zer ez. Arnasgune izendapena beharko luke ere kategorizazio ondorio juridiko batzuk, abez neurri batzuk. Oraindik hor ez gaude, baina bidea egiten ari da, eta tokiko administrazioa daukate aukera gertuko gobernantza eredu parte hartzaileetan ere bide horretan gauzak egiteko, planen plana beharko izatea, Arnasgunen plana izango litzateke dugun Euskaldunen beste planen arteko plan nagusi bat. Balio estrategikoaren aitortza iruditzen zait oso garrantzitsua dela, ez usatuko, garapen ereduarekin lotura. Ekologia ekarri da ja hirigintzara, ekarri da hitz egiten da hiri bizigarriez, hitz egiten da oinezko erabilera mistoak, aipatzen dira ja zenbat kontzeptu bidegorrien garrantzia, ekarri dira eta hizkuntzan ere paradigma berrietan gaude, ezagutzaren garrantzia ikusi da, baina erabilerarako eremua, giroak, sortzeak ze garrantzia duen. Beraz, Arnasguneetan, euskeraz bizitzen den guneetan, ahoskotasuna laguntzen duten eremu, espazio soziofuntzionala, Arnasgune horiek oso garrantzizkoak izango dira baita ere garapenerako. Bizi kalitatearen pertzepzioa, euskeraz eroso bizitza estres linguistikorik gabe hori barneratzea, importantea da kontzientzia hartze horrek ekintzarako usteago egiten zaituelako. Eta iruditzen zait beste bat da, beste borroka sozialekin begiradak batzea, horra adibide interesgarri bada, iparraldean euskoaren mugimendua, tokiko monetan lokal bat, eta euskara sustatzen duena, tokiko ekonomia eta ingurumena. 3 helburu bat direna jasangarritasunaren dimentsio guztiak proiektu batean daudena, eta borroketan ere bai, zer ekartzen dugu mugimendu feministak euskalgintzari eta alderantziz eta ekologistak interes komunak eta mundu globalizatu batean, anistasunaren munduan. Kokapen hori eta azken erronka barkatu horregatzen zen Arnasgune bihotzearen eta gaurko saioan helduko dioguna batez ere. Korridore biologikoak ezagutzen dituzue zer diran. Azkenean bi espazio naturgune dituzunean, ikusizazue eskuineko ereduan, abilagune naturgune batzuk, ibaia da korredore biologiko natural bat, eta espazioetan interbentzioa eginez loturak
eginez fluxuak sortuaz, norabide bietako fluxuak sortuaz, ekosistema babesten duzu. Orduan, izolatuak zuden naturguneak lotzen dituzu eta konektatu egiten dituzu. Hori da, korridore biologikoak dira fisikoak, eta lotzen dituzu aberastasun biologikoarekin, edo izan daiteke azpiegitura erraldoi baten tunel bat egiteko oreinak, aurkatzak edo beste animalia batzuk pasatzeko. Hori da, ekologian erabiltzen den teknika bat, gizakiak lurraldea zatikatzen duenean, jarraikortasuna puskatzen duenean, fluxu aniztasuna, bioaniztasuna, espeziak eta landareak zen animaliak pasatzeko. Irudi horretan ez da ikusten, baina, berdez, handiak izango ditzateke, espazio naturala, gure kasuan arnasgune bat, lotzen da beste arnasgune batekin, eta korridore bat, lotura bat dago bien artean. Eta oso garrantzitsua izaten da ere, parke natural edo eremu babestu behar dezun eremuan, kasu honetan arnasgunea eta euskararen babesa eremuaren ingurua ere babestua egotea, deitzen zaie leutzegunea, amortibazio guneak edo baferrak, eta hor zer esan nahi du, baldin daukazu arnasgune bat, baina inguratua dago, eta gaur egun hitz egiten ari gara metropolien inguratzea hori gero eta gertuago dagoela, eremu hortan ere interbentzia egin behar da, ez da? Agian beste ideia bat ere bada, arnasgune ez da bakarrik izan, edo ez izan, 70-etik gora bai, ez? Eta mailakatze bat, bide bat proposatzea, ez? 70-etik gora ezagutza maila dagoenean, 30-etik ibilbide hori arnasgunetara ekartzeko, zeren helburutakoa da arnasguneak zabaltzea, lotzea eta konektatzea, ez? Orduan, nola egiten dugu hau, nola izango litzateke hau hizkuntzetara ekarrita, ez? Nik uste, hizkuntzen testuinguruaz ari geranean, eta hemendik osatzen dugu ari gera, testuinguru fisikoa, arnasgune arteko lotura fisikoei buruz, lurraldea ere fisikoa ere badalako kudeatzekoa, ikusi dugu, egintza, etxebizitza parkea, azpiegiturek zer eragina duten, ezta? Hori da bat. Eta beste bat izango litzateke, gurean ere bai, testuingurua deituko diogu baita ere, arnasgunen kapital soziala fluxuak, ezta? Biztanleen banakakoa iztun, euskal biztun horiek arnasgunetako iztunak, iztun taldeak, beste edozinekin taldean, iztuta komunitaria zuzatutako fluxuak baita ere, ez dira fisikoa, baizik eta espazioa eta azpiegitura baliatuz egin daitezkeen mugimendu fluxu horiek, ezta? Beraz, testuinguru fisiko edo hizkuntza korridoren bueltan, hor ideia batzuk, ez? Arnasgunen korridore sare bat, Euskal Herriko arnasgunen korridore sare bat izatea, izango litzateke desiragarria, badago ja Uema sarea eta badaude mugimenduak, baina agian bai da bide horretatik sakondu, zabaldu, gehiago batze bat lotzea, eta hori fisikoa ere bai, ez da? Ikusi mapan, non daude arnasgun horiek nola konektatu ditzazkegun, azpiegitura bidez edo mugikortasun zerbitzuak baliatuz, ez? Anekdota bat jarriko dut, saiatu ginean joaten Lekunberritik, Donosti bizita Lekunberritik Andoanean tren bidezarreko biziteta txango bat egitea eta jarri genuen helburu, aterako gara etxetik, hartuko dugu autobusan sartuko ditugu bizikletak, bizikletan joango gara Andoanean trena eta bueltatuko gara, saiatu ginen hori egiten, eta autobus zerbitzuan dutegi jakin bat zuen, gehienez lau bizikleta sartu zitezkeen, bizikleta bakoitza maketatua joan behar zen, eta presio gehigarri bat ordaindu behar zen hori egiteko, ez? Ez da bakarrik bidea egitea, baizik ze aukera ematen duzu arnasgunen arteko bidegorri sare bat egoteko, edo landareekin amesteko, posible da egin daiteke. Lurraldea kudeatzea da, ez eta gero eskualde mailako korridoreak, eskualdea Tolosa,
Azpeitia inguruan, Arnasgunez jositako baiara batean, edo Tolosa inguruko herri txikiak euskaldundu dute, eskualde buruak eta eskualdeen eskala horietan. Hor ere dago korridoren hausnarketa eskualde eskalan egitea. Arnasgune arteko jarraikortasunaren garrantzia, anartzek aipatu dugun arnasgune funtzionala izan ditzateke bakio, lotura bat egiten da arnasgunen artean fizikoki garrantzia handia du lotura horiek ikustea eta provokatzea. Eta arnasgunen lehuntze guneak mailakatzea, arnasgunen lehutu daitezkeen guneak ere gerturatzeko, Bermeo berriro ere rekuperatzeko, Bermeo inguru horiek, lotura horiek provokatzeko. Arnasgunen puntu beltzak. Arnasgunenetan ere badaude adibidez auzo erraldunagoak. Gertatu dira, gure Atena eta Euskago identifikatu ezin diren puntu beltzak esan nahi euskararentzako, euskaraz bizitzeko zailtasun gune fisikoak arnasgune baten barruan baita identifikatu behar ditugu, bestere egiraga batzuk egiten dute. Orduan, izan daiteke bide bat ere interbentzio horiek bilatzeko. Eta ja, arnasgune barruko eskalan, arnasgune soziofuntzionalen garrantzia, espazio hau bera hemen, arnasgune batean horrelako gune bat, ikusiko ditugu gaurko praktikak, edo Judanak proposatzen zuen Bermeorako gune hori, mapetan ikusten da, mapanetan gorreiz daude arnasguneak dira EAEkoak bakarrik, hemen goikoan badaude markatuak guztiak baina interesgarria da ere, mapankan jasotzen dira Natura 2000 sareko espazioak daudenak berdez, horixka, eta kuriosoa da, baina interesgarria izan daiteke lotura hori ere ikustea. Arnasgunen ertzetan justo daude gune berde, naturgune batzuk. Horiek izan daitezke amortiguazio edo gune horiek, naturgune horietan hizkuntza ere di ere espazio ematea ez bakarrik hizkuntza paisaiari dagokionez, baizik eta naturarekiko harremana euskeratik sortzea espazio horietan, planetan hizkuntza ere aintzat hartzea. Orduan, mapek laguntzen digute ere, gune estrategikoak ikusten Eta gero ja, horiek ikusi ditugu korridore fisikoak izan zitezkenak, testuinguru soziokulturala, kapital sozialaren indarra eta fluxuak ere provokatu daitezke arnasguneak zabaltzeko, eta hor aipatzen genuen nola lortu behar dugun eta euskagun korridoretan euskagun azpiegiture baliatuz edo zerbitzuak sortuz hizkuntza gutxiagotuak indartzea, nazioarte mailan elkarlana badago, adibidez kooperazio munduan karabidek egiten duena, ari da sareak ikusten, egoera berdinean erantztekoetan dauden herrien artean, maila nazionalean aipatu dut euskoa edo korrika bera, ezatzen dugu, zin da adibide bat, bera simbolikoa, zer da korrika lurraldea lotzea eta lekukoa pasatzea eta hori irudikapen ekintza performatibo bada, baina atzean daukana simbologia handia dauka, eta intuizioz badakigu lurraldea lotu behar degula. Berdin esango nuke iparralde hegoaldeko edozein ekimen euskeraz eta euskeratik egiten dena korridore bat sortzen ari girala. Eskualde Marian ere bai, hizkuntza komunitatean argaztutako garapena, aipatu ditugu beste erronka horiek guztiak, eta gaur landuko direnan beste begiradetatik, hor ere badaude, eta arnasgune mailan adibidez hori bat ekartzeko, Gran Mundokoan aurkeztu zen oso proiektu poli bat, Manolazkoek aurkeztu zuen, hemen dago, Zumaia euskera Zumaia da, eta hor egiten zen azterketa bat, kultur eta elkartegintza Zumaian zer bilakara izan duen, zer dagoen eta ze hizkuntza euskerarekin ze harremana duten, Zumaiko euskeraren ibilbide bat egin
liburu eta bat aldizkarian publikatu da hori ez da. Begirada hori beste elkarteak eta taldeak duen indarra baliatu ikusi hor euskara non dagoen zumaian eta nola lotzen diren, nola egin daitezken proiektuak elkarrekin ez. Eta hori esan da, bukatu nahiko nuke azken reflexio batekin, ez? Zer da arnasgunetan babesten duguna, ez? Euskara babeste horretan ezagutzan jarreran indar asko oso garrantzitsua da. Baita ikusi dugu erabilera guneak, erabilera provokatu garrela, eta Euskaraldia ariketa bat erabilera astintzeko, ez da? Eta importantea da ere, nik uste, motivazioetaz hitz egitea, ez? Zer da hizkuntza, erabileran eragiten du hizkuntzak dira identitatearen, identitate individual eta kolektiboen faktore determinanteak. Eta hori barneratzen badugu, euskara babesten dugu, euskara gu gara, garapena babesten dugu, garatuko gera gu eta gurekin gure lurraldea, beraz. Iruditzen zait, hizkuntzaren gure ezaugarri nagusiena bakoitzarentzat hizkuntza, tokiko hizkuntza zertan ulertzeak laguntzen duela ere lurraldearekin modu batean edo bestean harremantzea. Esango nuke euskara da gure territorio libre bakarra guztiz bat egiten da begiradarekin eta arnasguneak dira euskararen territorio libreak eta gero eta gehiago behar ditugu. Hortxe bukatuko nuke, eskerrak eman, eta bai, saltza pixka jartzen dugu. Ez dakit dekoa izango dugun, baina atzerapenarekin, oso dakiko dugu atzerapena, baina nahiko nuke 10 minututan bintzat ari bateri irakaritea. Aipatu duzu Marko Araudiarena eta Jordana, eta lehen ere aipatu da horreko orkezpenean Euskararen plan sektorialaren beharra edo arnasgunen planaren beharra, eta hori behar bada EAE mailan kokatuko genuke EPS-etan edo plan sektorialetan. Baina normalean, sektorialak normalen ez daukate EAE-eko eskala hori ez. Orduan, nahi zueke galdetu, ia eskala hori egokutzen duzuen, edo ze eskala beharko nuken Euskararen plan sektorial horrek. Nik ikusten dudana da, eskala kontu bat beriztu behar dana, EAE mailan egin zitekeela arnasguneak baino herri euskaldunak jaso, erabilera indize batetik horakoak, orduan zentzu hartan ikusten dut oso zabal. Eta gero zehaztu daitekeela sailkapenean kontutan hartuko dira bai erabilerak, baita joerak ere batzuk gorazko joreukiko dute, beste batzuk ez da kontu estatiko bat da. Argazki hori datu batzuei lotuta, baina gero joerak moduren batera be euren eragina dute, orduan gorazko joera dutenak ongo dira neutroak eta ongo dira berazko joera dutenak, adibidez, bermeok kasu ekarri duana. Zentzu horretan berreskurapen neurriak edo berreskurapen eremuak ere sailkapen horretan zehaztu beharko dira. Gero lurralde plan sektorial horien garapena eman daiteke adibidez lurralde plan partzialean. Hau da, lurralde sektorial horrek definituko lituzke neurri orokorrak, definizioak, zer den arrazonan zerrez, eta baina gero estrategia konkretuak utziko nituzke eskualde eskala horretarako. Hiek lurralde plan partzialetan zehaztu. Nik bat nator, iritze zait eskualde eskala ona dela ingurumenaren babeserako, erabiltzen da energia plan bat egiteko,
elikadura subirautzari begira, mugikortasun planak sustatzeari begira, euskeraren sustapenerako ere badago berria nazionala, eta gero hitzak, tokiko hitzak eskualde baiarakin. Beti ez datoz bat eskualde administratiboak eta eskualde naturalak edo baiarak, baina iruditzen zait eskala oso garrantzitsua dela. Eta zentzu hortan eskualde garapen agentziak, eskualde mailako mankomunitateak, figura horiek ere jarraitzen dutela izaten tokiko administrazioa. Tokiko administrazioa da, nire ustez, subsidiaritate printzipioan esaten da, egiten tokiko mailan alde guztia eta pasako da hurrengo mailetara beharren arabera. Iruditzen zait eskualdea badala gurean, behintzat arnasgunen eremuaz, agian desberdina da sailkapena, orduan aipatzen du, Nafarro hegoaldean, dago egitura, sarea, distantziak agian beste batzu dira, baina eskala oso garrantzitsua eskualdeko. Kontua, eskala hori askotan izan duten munduan, eskualdea mantentzen da Euskal Herria erkidegoan neurri handi batean, baina ez beti, eta hor daukagu Gernika markina lurralde zatiko plana, lurralde plan partziala bia ere eskualde hartzen dituena kontuta. Nik eskala bai ikustu dela eskualdearena eta eremu funtzionalak ez datoz bat eskualdearekin. Arazo dut. Bale, beste nuen apur bat fokoa jarri, koridori buruz izatete hitz egiten, eta, lehen Manuel komentatu du, lurraldea ez da estatikoa, zuekare komentatu duzue, eta mugikortasunak honetan daukan garrantzia. Eta nahiko jarri apur bat fokoa fluxuetan, ez? Fluxuak ere programatu egiten direlako, eta jakina lurraldea kudeatzen den maila ezberdinetan ere bai, fluxua programatu egiten delako azpiegituren bitartez, ez? Nahi nuen apur bat nahi zuen galdetu, zehazki azpiegitura hauek nolako eragina duten, ez, korridori buruz egiten gauden arlo honetan, ez? Nik fluxuak ikusten ditut bi ezaugarriren baitan. Norabidea alde batetik, norabidea oso garrantzitsua da, norantza ematen dira, baina norantza, are garrantzitsuagoa iruditzen zait behar da, norantza. Adibidez, Bilbo Bermeo metropoli hori, gero eta hurbiago metropoli hori neurtzerak orduan, fluxu hori neurtzerak orduan, kontua da zenbat pertsona doaz kanpora eta zenbat pertsona datozuna. Baina nahiz eta kuantitatiboki berdina izan ikusi dugulako biztanleriaren evoluzio hori eta ez da biztanleriaren kuantitatiboki larri aldatzen. Kontua da, Bermeotik Bilbora doazenak zenbat euskalduntzea duten hiria, gutxi. Aldiz, kontrara ematen denean, erdalduntzea nabaria da. Beraz, kontua ez da bakarrik norabidea, norantza. Eta nola dut zure fluxu hori konkretuki azpigitu edo? Nik uste dut horri lurralde plan partzialari dagokiola erabakitzea fluxu horien norabidea eta norantza. Zeran antolatzen diren, ze egitura emango zaion eskualdeari hori lurralde plan partzialetan eta irale egitu behatzen da. Eta horreko kasuan eragina izan du azpigituren? Nik uste dut azpiegiturak Bermeoko kasuan adibidez etorri direla udalerriak eskatuta. Udalerriko, biztanleriak eskatuta neurri handi baten, baina arazoa egon delako lanarekin. Lana eskualdetik kanpora egotean, udalerriak berak eskatu du neurri handi batean eraikitzea eta eraikitzea beste. Bai, azpigitura bat egin aurretik
edukiko duen prebentzio printzipioa erabiliz, egin aurretik ze eragin izango dituen aztertzea garrantzitsua da. Azpiegitura horri fluxuak eta norabideak ematea posible da neurri batean. Hizkuntza politika egitea posible da lurralde politika eginez. Eta gero dauzkagun azpiegituretan, azpiegitura horiek baliatu daitezke euskararen korridore izan daitezen. Azpiegitura horrek ze buru dituen ere ikusteak, eta ze abiadar dituen, eta ze ezaugarri dituen, eta ze geltoki dituen, desberdina da. Niri asko gustatuta gure artean egiten eztabaidan, anatzuk aipatzen zenuen adibidea, eta asko pentsatu araziri dira. Normalean, lotzen ditugula azpiegiturak garapenarekin, eta momentuz prestazioa da, garapen horrek ez diola bezariatik egin euskarari. Eta adibidea jarri nien, arkitekten egon ginean, saioari buruz, Bilboko metroaren adibidea, Bilboko metroak, da Bilboaldeko bizkarrezurra, lotzen ditu, hainbeste udalerri, bat ere ez Arnasunea, ez dago ere ez Lugune Euskaldunen barruan. Hortaz, dago nahiko eremu kominartean, erdalduna lotzen du, baina konturatu nintzen, behintzat, momentu puntual batzuetan, Bilboko metroa bihurtzen dela Euskararen Arnasun sozio-funtzional efimeroa, ez? Beken dagoenean bertsolari txapelketa, zolandik mundu guztiak atzen du metroa gertatzeko, eta zut, begarratzen ikusten zuzure burua, Bilboko metroan, eta euneko euskaraz egiten. Badaude azpiegitura hauek modu batean erabiltzeko modua ere bai, ez? Geratu nahi zuen horregatik, honek lotuta, ira sekunduta daño edo eman diozaiko buelta honeri eta ekologiaren etzain moduan ikusten den garapen hau, Euskararen aurrean ere etzain moduan ikusten den garapen hau, ira jarri ezakegun hizkuntza garapenaren mesedetan, aukerak ikusten duzuen edo modurik ikusten duzuen. Nik uste dut, Imanol ez dagoelak esaten zizkigun graduondokoan, azkenean lortu bat duzkuna garapenaren bitartez lana, etxe bizitza eta izia eskualde berdinen izatea, eta horretara bultzatu behar dela garapena, horretara egokitu behar dela. Garapena, etxai moduan ikusi da, gurean adibidez garapen eza, eskualde barruko garapen ezak ekarri duena. Iritzen zait, azpiegitura hauetan landu daitezken gauzak direla adibidez, hizkuntza paisaia eta materiala, edo ze harreman, ze hizkuntzetan, ze musika entzuten da, ze giro dagoen azpiegitura horretan, irudikatzen ari naiz tren bat, adibidez, edo errepide bat, baina importanteena da hor, euskeratik eta euskeraz sortze provokatzea fluxuak. Ekeko da fluxu bat, euskeraz bakarrik gozatzen dena, ez, ulertu gabe ere, zehorku ere, baina, eta fluxu hori bultzatuaz, ari dira gauzak gertatzen, orduan baliatu daitezke azpiegiturak ere, baina fluxu horietako. Korridore bat egiten ganean ekologiari begira, korridore biologiko bat, aztertu behar dezu zertarako, ez da berdina korridora aurkatza pasatzeko, basurdean pasatzeko, korridorearen helburua baldin bada euskararen erabilera areagotzea, hasieratik, azpiegitura egin aurretik, planoetan gaudenean, agian asmatzen dugu fluxu hori norabidea eta norantza ematen da. Bagenetik duen uste puntu para bat egiteko, baina justu, leporaz nahiko larri gabitzela. Bagen eskenolako ondorio batzuk irakurtzeko ez, egin dugun ekarpen honetatik, zerrendatuko ditut oso harin, izanen gauza batzuk apuntatzen, alde batetik, remarkatu dugun Arnasunen balio estrategikoarena. Oso konstitu izan bargala ere bai, Arnasuneak indartsuak dela horregatik dira Arnasuneak, baina, horrela ikusten dugun moduan oso askorak ere badirela eta hori kontutan hartu behar dugula ez. Kontutan hartu behar dugula ere bai, evoluzioa ez izango
lineala, naturan moduan, hau espirala bat izango da, batzutan gorantz egingo du, batzutan berak izango du, horren konplexutasun horren konstientzia izan behar dugu, eta konplexutasun hori modu batean edo bestean kudeatu. Eta zertu komentatu zuen, ez iribizigarriena. Dagoeneko ekologiaren begirada iritsi daiketara, osasunaren ere bai, generoaren ere bai, guzti horretan ematen diren pertzepzio subjektiboak oso garrantzitsuak dira, eta orain arte, irakatu azkitzen ditugunean, gehiago objektibotasunetik landu izan dira, eta orain dago aukera pertzepzio subjektibo guzti hauek mahai gainean daudela, eskutzaren ere bai hor izateko ez. Bukatzeko bi gauza dakatu nahiko duzke, alde batetik Euskararentzat eta Amazonarentzat estrategikoa izango dela Arauak izatea, Arauak eta legeak izatea, guztia kudeatzeko, eta beste alde batetik, aipatu egin du itxasok ere bai, beste ismoekin lotura ez. Oso herri txikia gara, baina ditugu ismo asko eta bakoitza dago bere lubakian ez. Dago feminismoatik lan egiten dutenak, ingurumenetik lan egiten dutenak, LGTBI lan egiten dutenak, eta euskaratik lan egiten dutenak eta. Moduren batean, loturaiek indartu beharko ditugu, konturatzen garanean guztia daudela lubaki berdinean, nahi kontura beste izango da. Eta, besterik ez. Eskerrik asko.